Hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Suntzamax 3 hilabetez. Kontratatu 1740an. Europar Batasuneko buruzagiek Errusiako petrolioaren importazioa partzialki blokeatzea erabaki dute astelehen gauerdian amaitu berri den ezohizko bileran. Errusiatik petrolioa itsasoz importatzea debekatua egongo da Europar Batasunean urtea amaitu aurretik, baina Hungariak, Txekiar Errepublikak eta Eslovakiak olio bidez jasotzeko aukera izaten jarraituko dute. Errusiaren aurkako 6. zigor sortaren baitan daude petrolioaren aurkako neurri hauek, eta horrez gain, Sberbank Errusiako banketxe nagusia SWIFT sistematik kanporatuko dute, eta Errusiako 3 hedabideren emisioa etengo dute. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 31 ditu gaur, aste artea da, eta aipatu dugu Errusiako petrolioaren importazioa blokeatzeko neurriak hartu dituela Europar Batasunak, Errusiaren aurkako zigorren 6. sorta horretan, izan ere arlo diplomatikoan egoera blokeatuta jarraitzen du Errusiaren eta Ukrainaren artean. Bi aldeak martxoaren 29an bildu ziren azkenekoz negoziazioetarako eta ordutik ez dituzte bilera gehiago egin. Uste duterako ez direla hitz egiteko gutxieneko baldintzak betetzen. Moskuk Kievi leporatzen dio elkarrizketak izoztea eta irtenbide egingarriak aztertzeari uko egitea. Ukrainaren aldetik negoziazio taldeko buruak nabarmendu du ez dagoela aukerarik gatazka akordio bidez konpontzeko. Errusiako presidenteak gaitzetsi egin du gainera, mendebaldea Ukraina armaz hornitzen aritzea. Haren esanetan, politika horrek egoera desegonkortzen du. Gerraren testuinguru honetan, Frantziako kazetari bat hil dute eraso militar batean. Hildako kazetaria Frédéric Leclerc da, BFM TV telebista katearentzat lanean zebilen eta Ukrainako armadaren arabera, Errusiaren eraso batean hil dute. Eta aurreko astean eman genuen honen berri, beste 3 hilabetez luzatu dio Poloniako epaitegi batek espetxealdia Pablo González kazetariari. Behin-behineko espetxealdian egonda otsailetik eta hala egongo da beste 3 hilabetez abuztua amaitu arte. Guztira 6 hilabetez egongo da, inkomunikatuta dago gainera, familiarekin harremanetan jarri ezinik, bere abokatuarekin ez da ere, bere egoerari buruz arituko gara jarraian, pantailaren beste aldean bat egingo dugu Oiana Goirienarekin, Pablo Gonzálezen emaztea da bera. Eguerdion, ongi etorri. Ez dakit entzuten dugun, Oiana? Bai, zuk entzuten gaituzu, baina guk zu ez zaitugu entzuten. Berriro ere saiakera egingo dugu konexio hori berreskuratzeko, eta ez zaten genuen, ezta? Pablo Gonzálezen egorari buruz arituko garela. Aurreko astean, Poloniak erabaki baitzuen berriro ere espetxealdi hori, behin-behineko espetxealdi hori luzatzea. Aurrera jarraituko dugu bitartean, Oianaren konexio hori berreskuratzen dugun heinean, eta gurera itzuliko gara, politika alorrari begira. Izan ere Iñigo Urkullu lehendakaria Korsikan izan da azken egunetan, bilera ofizial batean, tokiko gobernuarekin harremana eta elkarlana sustatzeko asmotan, Euskadiren autogobernu eredua azaldu du, eta estatuarekin hitzarmen berria aldarrikatu du Urkulluk. Lehendakariak defendatu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa nortasun propioa duen herria dela, mundu globalean bere espazioa izan nahi duena. Ekonomiaren arloan, herrialdearen egoera goraipatu du, EAeko per capita barne produktu gordina Europako batazbestekoaren gainetik dagoela dio, eta Espainiako batazbestekoa baino 130 handiagoa dela. Alde batetik aitortutako autogobernua garatu egin ahal izatea, aitortutako autogobernua da autonomia estatutuan islatzen dena, 1979an Euskal Gizarteak
aintzakotzat eta onartu egin zuen autogobernu aitortua, eta zentzu horretan oraindik ere betetzeke dagoelarik horren aldarrikapena, betetze aldera. Eta aldi berean beste eskuarekin ere pentsatzea 53 urtetan hainbat aldaketa izan egin birela, ez bakarrik gizarte mailan, baita erakunde politikoetan eta baita erakundetzean, ez bakarrik Espainiar estatuan, baita Europar Batasunean ere. Beraz, gauza biak uztartzea posible dela eta gogoeta horretan ez da bakarrik gogoeta, baizik eta alde batetik aldarrikapena eta bestetik etorkizunerako borondatea nola gauzatu dezakegun, gauza biak uztartuz. Bai autogobernua aitortua betetzea eta bestetik ere testu inguru honetan 53 urte horren ondoren errealitate honi nola atxikitu egiten gatzaizkion 21. mendean. Aipatu dugu aurreko astean eman genuela berri hori, Poloniako epaitegi batek Pablo González kazetariaren behin-behineko espezialdia luzatzeko ebazpen hori eman zuela, beste 3 hilabetez gutxienez, pantaiaren beste aldean orain bai bat egingo dugu Oihana Goiriena bere emaztearekin. Eguerdion? Eguerdion, bai. Bai, luzapen horren aurrean, tartea izango duzue datozen egunetan elegitea aurkezteko, suposatzen dugu horretan zabiltzatela, zein epetan mugitzen zarete gero ebazpen hori jasotzeko? Bai, bizar da azkanengo egune alegazioak aurkeztutekue, eta gero aste 2 gitxi gora bera dekoze bertako epaitegizek erantzun bat emoteko. Beraz, horren zain, aipatu dugu baita ere, inkomunikazio egoeran dagoela, atxilotu zutenetik otsailean, ez zurekin, ez familiarekin, ez Gonzalo Boye abokatuarekin hitz egiteko aukerarik ez, zein egoeratan, zein baldintzatan dagoen badakizu? Bai, badakigu ondo dagoela, ondala aste 2 gitxi gora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dagoela. Animoz bebai, osasunez bebai, bera kirola itzen deu bertan barrun, denpori emoten deu idazten da irakurtzen, eta egoera horretan, beran egoeri ona da. Gero badeko bertan abogadu polako bat, poloniar bat, eta beran bitxartez notizi eguneratu hauek edo eltzen jaskuz. Eta ganera, haue albiste barri-barriz da, gaur jaso dute beran lehengo eskutitze. Beraz, pozik egongo zara, eta lasaitua ere hartuko zenuen gaurkoan, ezta? Bai, handize ganera. Bai, luzatzeko espezialdi horren gainean, ez? Momentu 3 hilabete luzatu diote, gehiago ere izan daitezke, urte bat arte egon daiteke, okerrez banaiz ez, behin-behineko espezialdi horretan, epaitu arte izan arte, Polonia zein puntura arte ari da legez kanpo jokatzen? Espezialdizeke luzetutiri dagokizonez, ez dakit beran legedize urratuten da bien edo ez, baina inkomunikazio hori dagokizonez, bai. Poloniak Europar Batasuneko funtsesko eskubidien karti sinartuteko, eta horren arabera, familizez zuzenien komunikateko eskubidie deko, edo zein presaudeko moduen, edo ukibileke, beran konfidentzazko abogaueaz lehengo egunetik egoteko eskubide eukibiko leke eta esteko, eta alde horretatik legeize urratuten badabilgan edabil, hori Europar Batasuneko oinarrezko eskubideen karti urratuten. Bertako barnea araudiz ezein dan, ez dakit. Bertako barnea araudizen arabera jokatuten dabilzen, igual bai. Baina Europako legedizen arabera ez. Bere oinarrezko eskubideen babesa eta bermea horixe da beraz eskatzen duzuena hain zuzen ere, izan ere gogoratu dezagun, ez aurrekariak zeintzuk izan diren, nola gertatu diren gauzak, ez, nola gertatu den kontakizuna. González atzilotu zuten otsailean, espioitza egotzita, inongo frogarik izan gabe, bere lana egiten ari zela, bere kazetari lana egiten ari zela, eta susmagarri bilakatu zen, hor nonbait, 2 pasaporte dituelako, ez da? Bere biografia ikusten baldin badugu badakigu Errusian jaio zela, gerora ona etorri zela, eta 2 pasaporte dituela, berme guztiekin, baina horrek nola baiteko susmagarri bilatu zuela. Zeneiren bizitak ere jaso zen dituztela horren aurretik familiakoek eta gertukoek. Ia sinestezina irudituko zaizue dena guzti hau, ez da? Bai, hasieran onja
horreri bueltasko emon da, eta denpori pasau da oitxu egin naze horreri buruz berbaitzen bebe, hasieran izen zan pelikula bat emodukue. Zenein bizitie, furgoneta 2, 8 lagun, bai, sinestu bezeitzeko. Zeri heltzen diozue, non daukazue jarrita itxaropena orain? Bueno, oin lehengo alegazin juri epaitegizek emoten zuen erantzunien, ez tekogu konfidentza handirik abogatu epesazku epaitegizek bardine dalez, erantzune desberdini izetie ez dala oikuena izeten, baina, hori hor dau, eta gero ametik eta iruie betera, baina ze pasaten dan, eta nire espantzie da, hainbetarinen emintzie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratutie. Berri horren zain geldituko gara gu ere, Oiana Goiriera, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistaren deia erantzutegatik. Eskerrik asko, zegoen. Eskerrik asko. Eta gurera itzuliko gara, gai politikoekin jarraituta, izan ere EITB Fokusen azken inkestaren arabera, EAJak 3 hiriburuetan ez ezik, 3 aldundietan ere gailenduko litzateke, eta kasu honetan aldundien kasuan EH Bildu bigarren indarra izango litzateke. Gasteizera goaz, Estilana Olankideak duelako informazioa. EITB Fokusen azken makro inkestaren datuen arabera, Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurralde historikoetan irabaziko lituzke hauteskundeak orain ospatuko balira eta 2019an baino babes handiagoa jasota. Arabaren kasuan Euskal Herria Bilduk 2019ko hauteskundeetan baino zinegotzi bat gehiago irabaziko luke eta 7 zinegotzirekin EAJaren eserleku kopurua parekatuko luke. Erkidegoko beste lurraldei dagokienez, Euskal Herria Bilduk eta EAJak lehia estua izan lezakete, Gipuzkoan eta Bizkaian ordea EAJak gehiengo osotik urrats batera geratuko litzateke. Eta beste gai bati helduta, Euskal Eskola Publikoaren jaia iristear da, eta Araban ospatuko da urte honetan igandean hain zuzen. 3 urte beranduago, Arabako Errioxa izango da Euskal Eskola Publikoaren jaiaren lekuko, ekainaren 5ean izango da hitzordua Bastidan. Hain zuzen ere, 29. edizio honetan, eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte, izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan izan da ere, ezinbestekoak direlako kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Horrez gain, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntzaren legearen egitasmoaren arira, Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea kritiko agertu da testuarekin. Izan ere, esan dutenaren arabera, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestak deitu dituzte eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte hazitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza. Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kale jira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5eko jaialdian. Hartu deguta, eski pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bongo, Euskal Herri kongo, auzotik hasita berdintasuna. Eta Madrilen ontzen ari diren lege eta erreformei buruz aritzeko bat egingo dugu zuzenean Madriletik Inigo Adurizekin, eldiario.eseko kazetariarekin. Eguerdion, Inigo?
Kaixo, eguerdion. Bueno, diputatuen kongresuak argi berdea eman dio sexu askatasunari buruzko legeari, soilik bai da bai, bezala ezagunagoa egin dena, aurrera pausoak dakarrena, sexu indarkeriari aurre egiterako orduan, besteak beste abusuaren kontzeptu horren desagerpena dakarrena, baina polemika ez zaio falta izan lege honi, izan ere gizonezkoen aurkakotzat ere jo dute sektore batzuetan, eta segurtasun juridiko eza ere salatu dute. Bai, bueno, argudio hauek beti entzun izan dira eskuinaren alderdien eskutik edo beraien ahotik horrelako aurrera pausoak eman direnean, ez? Berdintasunaren aldeko aurrera pausoak eman direnean. Horrela gertatu zen lehenengo abortuaren legea onartu zenean, bai berdintasun legea onartu zenean, eta baita ere emakumeen indarkeriaren kontrako akordio hori lortu zenean. Beti dago matxismoaren erreakzio bat, horrelako aurrera pausoak ematen direnean, eta badirudi alderdi batzuek matxismoaren ahots hori eramaten dutela, edo eraman nahi dutela bai parlamentura eta besteetara ere. Nik uste ospatzekoa dela, batez ere emakumeen eskubideen aldeko lege bat delako, aurrera pausoak ematen direlako berdintasunarentzako. Eta egia da, desadostasun batzuk egon zirela azkeneko momentuan, Unidas Podemos eta PSOEren artean, PSOEk nahi zuelako lege horren barnean sartu prostituzioaren debekazioa, ez? Eta, badirudi Unidas Podemosek ez duela hain ondo ikusten debeku hori, nahiz eta baita ere abolizionismoaren aldekoa izan, baina, berek uste dute pausoz pauso egin behar dela debeku hori, eta baita ere gobernuaren bazkideek ere ez zuten ondo ikusten PSOEk aurkeztutako neurri hau, ez? Eta lege horretan sartu nahi zuten lege hori, ez? Baina, komentatzen zenituen erreakzioak, nik uste beti berdintasunaren aldeko pausoak ematen direnean, matxismoaren erreakzioa ikusten dugula. Lege aurrerako esango genuke, sexu indarkeriari aurre egiteko mugarria ezarriko duena, eta hainbat neurri barne biltzen dituena, zeintzuk nabarmenduko zenituzke? Nik uste batez ere deigarria dela baimenen inguruan, ematen diren aurrera pausoak, batez ere emakumearen kontziliazioa babesten dituzte deigarriena eta garrantzitsuena dela sexuaren onarpenaren inguruan ematen dena aurrera pausoa, ez? Hemendik aurrera, adibidez, Iruñean, San Ferminetan izandako manada horren talde violazio horretan, bereik erabiltzen zuten argudioetako bat zen, biktimak ez zuela inoiz ez esan, ez? Guztiz izututa eta guztiz kontrolatuta zegoen biktima batek, ez? Hemendik aurrera, argudio hori ezin izango da erabili, ez? Onarpen hori argi eta garbi demostratu beharko dute, ez? Gauza hauek egiten dituzten gizonezkoek, ez? Eta, nik uste emakumeen babeserako aurrera pauso oso nabarmena dela, ez? Gero ere, emakumearen askatasunerako, ez? Baita, bakarrik hauetan ateratzeko aukera horiek, segurtasun gehiago ematen dio emakumeari, eta nik uste berdintasunerako lehen komentatzen genuen bezala aurrera pauso nabarmena dela. Hori esek sexu askatasunaren legeari buruzkoak, eta beste gai bati ere heldu behar diogu, pentsioen erreforma hain zuzen ere, bigarren zatia eztabaidatzen hasiak dira, ez dakizen nolako oztopoak dauden oraingo honetan, gainera aurrekoan, atzokoan jakin izan genuen, ez, inflazioaren datu hori oso altua dena, zertan da erreforma hori? Hemen ere nahiko lehia dago, ez, Podemos eta PSOEren artean, ez. Podemoseko gobernuko
buruzagiek komentatu digute edo komentatzen digute beraiek alde direla IPC-aren inguruan pentsioak igotzeko neurri hori mantentzearen alde, naiz eta inflazioa oso altua izan, ez? Argi eta garbi daukate hori, behintzat Unidas Podemoseko alde horretan. PSOEk arrisku bat jartzen du mahai gainean, eta da, inflazioaren datu hau ezagututa, pentsioak hobesten baldin badira, datu horren arabera, izugarrizko dirutza izango litzateke estatuarentzako, ez? Kalkulatzen da, puntu bakoitzeko, IPC-aren puntu bakoitzeko, 1.700 milioi euro gehiago ordaindu beharko direla, ez? Hala ere, nik uste dut mahai gainean daudela pentsio, nola esan, prekarioenen hobespen hori eta horretan aurrera pausoak emango direla. Ikusiko da, zelan askatzen den korapilo hori pentsioi dagokienean, baino gaduriz, mila esker beste behin gurean izategatik eta kontu guzti hauek gure erakatzagatik. Eskerrik asko zuei, agur. Eta jarraian kulturari atea irekiko diogu, izan ere Arabako bertsolari txapelketaren finalean parte hartuko dutenen izenak dagoeneko ezagutzen dira. Arabako bertsolari txapelketak baitu finalistak, asteburuan Araian eta Izarran izandako finalerdiak jokatu ondoren. Oiane Perea gailendu zen lehendabizikoan eta Manes Agirre bigarrengoan. Puntuazioaz berriz Izarrako finalerdiko 4 bertsolari sartu dira. Hortaz, 2 bertsolari horiez gain, Perua Barrategi, Xabi Igoa, Iñaki Binaspro eta Paule Amilburu izango dira kantuan Gasteizen ekainaren 11an. Eta Badon proiektuak irabazi du AEK Korrika Kultur Sorkuntzarako beka. Ines Osinaga abeslaria elkarrizketatu du Ekini Atorra Sagasti lankideak, kolpez-kolpez saioaren baitan, emakumea ardatz atalean. Honatz aurrerapen bat. Badon da, lehenengo, sortze prozesu kolektibo bat, baina sortu aurretik nahi duguna da eztabaidatu zer sortu. Eta eztabaidatzeko nahi ditugu espazioak sortu, ez mistoak. Kuestionatzeko zer den euskal kultura, zer den transmisioa, zer transmititu nahi dugun, zer ez. Etengabe entzuten dugun diskurtso bada transmisioa eten egin dela. Euskal kulturaren transmisioa etena dagoela. Eta aria ez dadin eten, eragin behar dugu transmititzen, eta transmisio eredu hori beti da goitiberakoa, adinez, zer den transmititzen duguna, guk esaten duguna, gure hipotesia da. Bale, agian transmisioa eten da. Aukera bat izan daiteke. Zer transmitituta da, zer ez? Zer kantatzen zen beste espazio batzuetan, beste Euskal Herriko beste ertz batzuetan, beste lur batzuetan, beste gorputz batzuek, beste jardun batzuetan. Nik nahi imaginatzen duen euskal kulturaren horrelako epaimai bat bezala zegoela, Arantzazu, Mikel Laboa eta Xabier Lete horrela esaten dugu, bai da euskal kultura, hau ez da euskal kultura, ez? Eta zer da euskal kultura? Zer da gu egiten gaituen hori, baina nor gara gu? Zer ordezkatzen dugu gutasun hortatik? Hori guztia eztabaidatu nahi dugu, eta eztabaida prozesu hortarako gorde dugu aurrekontuaren parte bat, eta nahi duguna da diseinatu prozesu hori kolektibizatzeko modu sano batean, bai norbanakoentzat, bai anitza izan dadin, ez dadin gelditu nire agenda zuri Gipuzkoanan, zeni Blankita Gipuzkoana bat naiz, eta esaten dudanean sorkuntza prozesu kolektiboak eta nire agendatik tiratzen dutenean, ateratzen zizkian izenak, ateratzen zizkian dira. Orduan, agian, hor egongo gara batzuk, eta gero goltzan beste gorputz batzuk egongo dira. Agian, nahi dugu eztabaidatu zer kontatuko dugun, eta gero egingo duguna da horren inguruan sortu espektakulo bat, kolektiboa, interdisiplinarra, edukiko dituenak sorkuntza alor desberdinak elkarrekin, hola? Eta hurrengo Korrika Kulturalean estrenatuko da. Musika alorrean duela 6 urte sortu zen burutik taldea,
eta diska berria dute eskuartean. 15 segundu izeneko diska kaleratu berri dute, eta taldekideek honen nondik norakoak kontatu dizkigute. Horrekin utziko zaituztegu, eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Leixuri Agirrezabala, EAJaren legebiltzarkidea. Orain arte. Beralde berantza bultza zepaietzan gantzak balantza errinkatzak ezin gorantza bultza zantza. Bueno, burutik sortzen da burutik jota bezala, duela 6 urte ja. Eta, bueno, hasi zen, pues hori, ume batzen erromeria talde bezala. Eta gero, pues hori, aldaketen ondorioz, heldu ziren Jokin, Luar, eta, bueno, eta hasi ginen gure musika egite, baina berez bestela erromeri talde bat izango ginen. Fua, zaila. Hostia, nola aurkeztu burutik. Buah, hombre, erromeria ez, hori seguro. Saiatzen gara hortik aldentzen. Bai, hori beste polora pasa gara. Bai, ez dakit, errexena da esatea rock egiten dugula. Ja, baina ez da roka ere. Iruñeko talde gazte bat. Hori da burutik ikuste. Irekia. Gure musika estiloa musika kordoia eta hotxekin da, ez? Bai, eske gaina saiatzen gara baitare hori ez izten estilo bakar batean. Azkenean baldin baditugu influentzia desberdinak eta musika desberdinak gustatzen bat zaigu eta musika horrek koherentzia bat hartu badezake talde baten barruan bat. Amabos segunduk egiten diote referentzia Instagrameko historio baten iraupenari. Pixka bat, gaur egun konsumitzeko modu horri kritika edo egiteko. Beti esaten dugu berdina, kritika ez da ez onera, ez txarrera, baina, bueno, behar dugu ekoizleok batez ere, musikariok, behar dugu puntu bat non ekoitzi dezakegun horretan pentsatzen, ze kontsumitzailea aldatzen ari. Urteak aizea kontran zamatuz, garbaiak zoletan, hiltze bat eskubanetan. Badaude krisi existentzialak, badaude, bueno, krisi existentzial pertsonalak eta baita kolektiboak, baita ere talde moduan eduki ditugunak. Nola eman aurrera pausoak, nola hartuko duen jendeak. Eta, bueno, da pixka bat diska post-pandemikoa, izan da pandemian hainbestetan pentsatu ditugun betiko burua uste horien inguruko abestiak. Eta gero ere, beste gurean kontrolu ditzen elkarrizketa batean, bueno, kontrolu ginen, dela ere diska orokorrean dela entzuleari galdera. Bai. Entzuleari galdera bat. Burua usteko modu bat. Bai, hori ez da bilatua, baina... Baina gero konturatu gara, gerora. Bai. Hontatik daton, gizon berri bat, salduz berri beltza, zintzotasun horrek jendeak erantzun, bai, abeste aldera eta kantak ezagutu nahi aldera eta kontzertuetan horregon aldera eta bai. Baina, bueno, guk bilatzen genuen kritika, oraindik ez dugu aurkitu egia esan. Egia da, 15 segundoko diskarekin izan ditugula reakzio anitzak. Bai, jendea gerturatu eta o asierre, o flipatzen, o... Orduan burua beste hori gutxienez, bai lortu dugula. Orokorrean nik uste bigarren diska dela igual bortitzagoa. Bai. Hola, entzuteko zailagoa baita ere igual izan daiteke, baino gehien bat hori abestiak landuagoa daudelako eta badutelako beste koherentzia bat edo. Ez dakit nola esan, nolabait gaiak musikalizatu ditugu eta ez dugu egin abesti bat letrarekin besterik gabe. Bai, eta heldutasun puntu bat ere nabari da nik uste, bueno, 21 urtekin izan daiteke heldutasun puntua, baina... 17-tik 21 batera. Claro, hori da. Nik
beste aldena jotzea. Ez dago ere beste helbururik. Bai. Ondo pasatzea, aldena eta aldena nahiko nuke bidaiatu baita ere. Bai, bueno. Bidaiatu esan nahi dut, Euskal Herriko herrietako jaiak ezagutu. Bai. Hori da nire asmoa, utxine. Bueno, espero dugu zuek Euskal Herri osotik bidaiatzea eta mila esker. Zuei. Mila esker, zuei. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu, Leixuri Arrizabalaga, EAJaren legebiltzarkidea. Eguerdion. Eguerdion. Inigo Urkullu lehendakariaren bidaiari buruz hitz egingo dugu, bidaia ofiziala izan baitu, Korsikan egon baita azken egunotan, eta bertan Madrili zuzendu zaio, plurinazionalitatea onartu dezan, garai berrien berrirakurketa iradoki du. Zer ekarriko luke horrek, gurera sozialki eta ekonomikoki? Gauza on asko. Ez da inolako sekretua, gure alderdiaren aldarria aspalditik izan da hau, eta forma eredu hau baita ere aspaldiko aldarria da, eta lehendakariak beste behin gure nahia, eta Euskal Gizartearen alderdi handi baten nahia zein dan aldarrikatu du beste behin ere. Lehenengo eta behin gure izatea, gure izana horren aitortza bat, eta gero bestaldetik, estatu ezberdinen arteko aldebikotasuna. Horrek zer esan nahi du, zer ekarriko luke autogobernu gehiago. Guk hemen erabakitzeko ahalmen gehiago. Guk hemen gure eskumenak modu oso batean garatzeko ahalmen hori. Eta horrek esan nahi du gizarte honentzako, Euskal Gizartearentzako ongizate gehiago. Etorkizun hurbilean horretarako parada aukerarik ikusten duzue? Nola irudikatzen duzu Euskal Autonomia Erkidegoa, mundu globalean epe ertain batean? Globalizazioaren errealidade hori ezin dezakegu ahaztu, baina ere guk ulertzen dugu eta ikusten dugu Euskal Nazioaren aitortza posible dela. Orain dela 100 urte, jada, Agirre lehendakariak hori ere ikusten zuen, eta guk uste dugu gaur egunean ere bai, eraldaketak ematen diren heinean posible dela gaur egunean ere. Guk ikusten dugu lehenengo eta behin aitortza garrantzitsua dela, eta bigarrenik gure eskumenak eta gure eskari guzti horiek Europatik baita ere jasoal daitezela, eta herrialde ezberdinen artean, amankomunean eta lankidetzan lan egin. Udal eta foru hauteskundei buruz ere hitz egingo dugu, urtebete falta den arren EITB Focusek inkesta kaleratu berri du, atzokoan hiriburuei dagokienean eta gaurkoan aldundiei dagokienean, bietan gailenduko litzateke EAJ, zein iritzi, zeren isla da datu horiek? Zeren isla da, nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernatzen duen erakundeetan egindako lan onaren isla da dela. Beraz, pozgarriak dira, emaitza horiek, eta baita ere, bultzada bat, ezta? Erakunde horietan, Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean lan egiten, ari diren ekipo eta pertsona horientzako bultzada egunean, lanean, beraien herrien, gure lurraldeen, gure herriaren arazoi aurre eginez. Garai oso arraroak eta txarrak izan dira, azken 2 urte hauek, pandemia eta gero Ukrainako inbazioa. Eta horrek izan dituen eraginak gure herritargoan. Eta gure ordezkariek lan egin dute egunean gauzak aurrera atara ahal izateko. Beraz, lehenengoko irakurketa postasunezkoa lan horren emaitza edo lan on horren emaitza baita. Bestalde batetik inkestatira, beti esan dugun bezala, oraindik urtebete faltatzen da, eta horrek ez du esan nahi dena eginda dagoenik. Guk Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan, badaramagu prozesu bat, entzute prozesu bat, entzunez eraiki deitzen dela, azaroan, hasi ginen guzti honekin, aurretiaz
jada beste hilabete askotan zehar, barne baian landu izan genuen nola planteatu prozesu guzti hau, eta azaroan ja aurrerantza jo genuen. Eta jentea entzuten ari gara. Jentea entzuten ari gara ikuspegi bitan alde batetik, barne baian, alderdi mailan, gure bazkide guztiak entzuten ari gara, eta beste alde batetik herritargo mailan. Herritargoari galdetzen ari gara. Zer da behar dena, zer nolako hobekuntzak beharrezkoak diran, eta horren inguruan hausnarketa sakon bat martxan jarri eta ondorio batzuk ataratzea espero dugu. Horretan ari gara gaur egunean, herritargoak zer behar duen, entzuten, detektatzen, eta alden heinean neurriak, guzti horri buelta emateko, behar esan horiei buelta emateko, mahai gainean jartzeko. Horretan gabiltza, lanean, egunean, eta behar izan berriei, erronka berriei, ze erantzun egoki ematen, hausnartzen. Eta bazkideekin eta beste alderdiekin duzuen harremanei lotuta, ez? PSE-rekin orain arteko lortutako akordioi buruz eta harremanari buruz, zer esango zenuke? Harremana ona dela, pertsonalki esango dizut gainera, legebiltzarrean, egunean, bazkideekin daramagun harremana oso ona da. Eta baita ere ejekutiba mailan alderdi ezberdinak gara. Hori argi dago, bakoitzak bere ideologia dauka, bakoitzak bere asmoak ditu, baina gobernu programa amankomun bat daukagu, martxan jarri genuenetik, akordioa sinatu zenetik, erakunde ezberdinetan, eta hori aurrera eramaten ari gara. Eta gainera, ondo eramaten ari gara. Emaitzak hor daude, herritargoaren balorazioa hor dago, eta ez da erraza izan. Zan bezala oso urtebi zaiak izaten ari dira, eta hala ere, erantzuna ematen ari gara, modu amankomunatu batean. Beraz, aurrerantzean ere, pentsatzekoa da jaiotaren lehentasunezko bazkide izaten jarraituko duela PSE? Bai, oso posible. Lehenik eta behin argi dago hauteskunde prozesua martxan jarri behar dela, hauteskunde horiek pasatu eta emaitzak ikusi behar direla. Eta, behin emaitza guztiak mahai gainean eduki, baloratu. Orain arteko gure harremana esan bezala bazkideekin, alderdi sozialistarekin ona izan da. Eta beraz, posible litzateke berriro ere horrelako akordioetara heltzea. Inkesta honek mahai gaineratu duen beste datuetako bat izan da, izango den, edo izan daitekeen abstentzio altua, zer egozten diozue? Bai, da oso larria da ganera. Jentearen desinteresa, ezta, politikaren inguruan. Irakurketa, asko egon daitezke, ezta? Alde batetik, zer nolako politikaren inguruko mezuak jasotzen ari dan herritargoa, ezta? Gehien bat, Madrileko politika heltzen ari da, komunikabideen partetik, eta Madrilen ikusten ari garen, nik ez dakit, show bezala, ez? Show bezala izendatuko nuke, horrek ez dio inolako onik ekartzen politika gintzari, jendea kantzata dago, jendeak ez du nahi iskanbilarik, jendeak ez du nahi horrelako errespetu faltarik, jenteak eraginkortasuna nahi du, gauza ziurrak nahi ditu, eta Madriletik ematen adiren mezu horiek esan bezala ez dira bat ere onak. Eta gainera, beldurtu egiten gaitu asko, beldurtu egiten gaitu, kantzatze horrek, beste batzuek ez dituelako kantzatuko. Eta zer esan nahi dute horrekin, eskuineko, muturreko alderdi horiek dauzkagu. Euskadin, modu apalago batean, baina hala ere hor daude eta gorantza doaz, baina Madrilen egunean ikusten ditugu oso diskurtso larriekin, eta gainera bestelako alderdiek Madrileko politika egintzan airea ematen dute diskurtso horiei. Eta horiek, eta hauen boskatzaileak ez dira etxean geratuko, beraz oso arriskutsua da, gizarte kohesioan eta eskubideetan, giza eskubideetan sinisten dugunok etxean geratzen bagara bozkatzeko momentuan. Ustez, eskubide horiek berenganatuta daudela eta jada ez dagoela zer gehiago egiteko eta bertan jarraituko dutela eta horregaitik ez direla joango bozkatzera, hori oso arriskutsua da, zeren eta eskuineko muturreko alderdi horiek ez dira etxean geratuko, bozkatzaile horiek, aurrera joango dira eta erakundetara heltzen badira, gaur egunean ezagutzen ditugun eskubide asko eta asko, atzera joan aldira. Eta hori ezin dugu onartu. Hauteskundeak alde batera utziko ditugu, orain aldira bueltatuko gara. Madrilgo Kongresuan onartu zen duela astebete inguru ikusentzunezko legea, aiotaren babesarekin. Hain zuzen lanean izan zarete azken hilabeteotan, zuzenketak egiten, zirriborro horri. Lortutakoarekin konforme galditu zarete?
Bai, hilabete asko daramatza gure taldeak Madrileko Kongresuan, lege honen inguruan, hausnarketak egiten eta lanketak egiten. Madrilen onartzen diren lege guztiak ez dira gure legeak, eta ez dira gure gustokoak. Guk aurkeztuko bagenituzke, bestelako lege proiektu batzuk, bestelako testu batzuk aurkeztuko genituzke, baina argi daukagu zein dan gure behar izana Madrilen, eta da Euskadiren defentsa egitea, Euskaldunon eskubideen defentsa egitea bertan Madrilen. Eta pozik gaude, gure zuzenketa horiek onartu direlako eta gure ustetan Euskadirentzako onak diren gauzak lortu ditugulako. Beraz, laburpen bezala positibotzat hartu dezakegu, baina nabardura batzuekin. Eta hau da, ez da gure legea eta ahalik eta hoberena lortzen saiatu gara. Hor bi aukera izan dugu. Ez da gure legea esan, besoak gurutzatu eta aurrera joan dadin istea, edo bestela gure aldeko burruka eta defentsa egitea. Horretan, ibili gara, hori egiten saiatu gara, eta behintzat, gauza onak lortu ditugu. Euskalgintzaren Kontseilua dena den nahiko kritikoa agertu da emaitzarekin, diotenez hizkuntza eskubideen urraketa betikotuko du lege honek, zer deritzozu horrelako adierazpenei buruz? Esan bezala, guk algenuena egin dugula, eta gure zuzenketekin euskararen areagotzea lortu dugu, hori bermatzea lortu dugu. Gure zuzenketarik gabe hori etzan posible izango. Eta euskararen egoera gure komunikabideetan eta produkzioetan eta ekoiztetxeetan askoz ere larriagoa izango zen. Gure autonomia defendatu dugu beste behin ere. Arloaren autonomia Euskadi mailan, EITB-ren autonomia eta babesa. Eta baita ere euskararen eta euskal ekoizpenen defentsa. Gehiago egin daiteke, esan bezala, lege proiektu eta bestelako talde batzuek gehiago egingo balute, baina ez dute egin, eta horren defentsan urten garen bakarrak gu izan gara. Eusko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari den lege garrantzitsua, lege garrantzitsua, ituna, hezkuntza ituna, hezkuntza legeari bide emango diona. Zein puntutan da, eta zein epeetan mugitzen zarete, itun hau edo lege hau ontzeko? Bai, euskal hezkuntzaren ituna, euskal hezkuntza eraldatzeko oinarrien itun hau martxan dago, eta ituna bera prozesu luze bata. Ponentzian hartutako adostasunarekin hasi zen, martxoaren 18an hartutako onarpen horrekin edo adostasun zabal horrekin, apirilaren 7an berretsi genuen Legebiltzarreko bilkuran bertan, eta orain hurrengo prozesu batera pasatzen ari gara. Lege proiektua prestatzera, gobernua dabil lan horietan, lana nahiko aurreratua duela, ematen du eta asmoa da, uda eta gero, iraila urria artean lege proiektua Legebiltzarrera etortzea eta bertan, Legebiltzarrean bertan, beste prozesu bat zabaltzea. Ohiko prozesua, Legebiltzarreko erregelamenduak araututakoa. Eta hor berriro ere bai, agerraldi epea, zabalduko da, aditu ezberdinak entzungo ditugu, hezkuntza komunitatearen parte diren aditu ezberdinak, eta berriro ere eztabaida bat sortuko da. Zertarako, euskal hezkuntza lege berri bat onartzeko, hori izango litzateke helburua. Beraz, ituna edakordioa prozesu guzti honen baitan dago. Eta horrekin batera jarraipena. Eta horrekin batera baita ere gaur egunean saietik, hezkuntza saietik martxan jartzen ari diren dekretu eta plan ezberdinak beti ere helburu batekin eta beti ere oinarri batekin. Hau da, apirilaren 7an onartutako dokumentu horren oinarriekin. Hezkuntza itun horren, hezkuntza legearen zutabetako bat izango da hizkuntza, ezta? Akordio zabala aipatu duzu aurrerago. Hain zuzen euskara ardatz izango duen eredu eleanitzaren alde agertu zarete era zabal batean. Zer ekarriko du horrek? Zer ekarriko du horrek? Gure ikasleak euskal hiztunak izango direla, baina maila altu batera helduko diren euskal hiztunak. Gure ikasle guztiek gaztelera, euskera eta 3. hizkuntza batean ikasiko dutela. Garrantzia euskarari emonaz, gaur egunean badakigu erabileraren egoera zein dan, baita ere emaitzen egoera horreri buelta eman nahi diogu, eta gure ikasle guztiek
bere ikasketa etapatik maila altu batekin irtetzea nahi dugu, gaztelerarekin mailakatuz, eta esandako 3. hizkuntza horretan baita ere, maila desente batean defendatu daitezen. Hori da apostua. Gaur eguneko ereduak gainditu nahi ditugu horrekin, ez? Gaur egunean A, B, D ereduekin etzan nahikoa, A eta B ereduko ikasleek etzaukaten euskara maila altua, eta D eredukoek denek ez da ere. Beraz, honekin nahi duguna da hizkuntza guzti horietan maila altua izatea. Eta uste dugu kapasa dela, tresna ezberdinak asmatu ditugulako edo tresna ezberdinak maigaineratu ditugulako, ezta? Hizkuntza proiektuak berezituak, ikastetxe bakoitzan, testuinguruak oso ezberdinak dira. Eta nik uste dut gainera oinarrietan argi geratzen da. Argi geratzen dela. Ez bakarrik hizkuntzaren esparruan, esparru ezberdinetan ezin dezakegu danontzako berdina. Egoera guztiak ez dira berdinak, lurraldeak oso ezberdinak dira, egoerak oso ezberdinak dira, testuinguruak oso ezberdinak dira, eta beraz, bakoitzak bere erantzun egokia eta berarezkoa berdu. Eta horretara goaz. Beste zutabetako bat, ez? Beste erronketako bat, eskola segregazioari nola aurre egin, zintzuk dira gakoak honetan? Ze da, bardina, segregazioaren gaia guztiz kontuan hartu beharrekoa eta erronka handienetariko bat. Lurraldez lurralde ezberdina da. Sare-sare ezberdina da. Herriz-herri ezberdina da. Beraz, sailetik hau ekiditeko eman beharreko erantzunak oso desberdinak baita ere, eta horretan ari dira, sailetik horretan ari dira. Horretara baita ere, hezkuntza komunitatearekin ematen ari diren batzarrak, sindikatuekin egindako batzarrak, sindikatuekin baita ere hartutako akordioak oso garrantzitsua baita, hezkuntza komunitate osoa inplikatu behar dugu. Segregazioaren aurkako neurri hauek martxan jarri ahal izateko, familiek asko daukate esateko, familiek asko daukate ikasteko, eta guztion artean egin beharreko zerbait dala hori barneratu egin behar dugu. Segregazioa existitu egiten da, modu desberdin batean. Euskadin gertatzen dena ez dauka zerikusirik estatu mailan, beste autonomia batzuetan gertatzen denarekin. Guk, testuinguru ezberdin bat daukagu, eta beraz, guk bestelako erantzun berezituak behar ditugu. Baina nik uste dut, honetan ere bai, batasuna eta erantzunkizuna beharrezkoa dira. Ez bakarrik politikoa, baita ere sindikala, eta noski familien partekoa baita ere. Bestelako neurri batzuk, bestelako lege batzuk ere eztabaidatzen ari dira Eusko Legebiltzarrean. Azken hilabeteotan batez ere egoera sozioekonomikoa auspotzeko neurrietan jartzen ari da indarra. Horietako azkena baita ere erronka demografikoari aurre egiteko neurri hori. Zein aurreikuspen egiten dituzu gai honekiko epe ertain batean? Bai, hala da, orain dela gitxi izan genuen bilkura monografiko bat Legebiltzarrean, eta berriro ere nik uste dut postekoa dela zer nolako adostasun maila egon zan bilkura horretan, hainbat akordio, hainbat erdibideko onartu eta aurrera eramango dira, erronka izugarria da, modu globalean afektatzen duena, ez bakarrik Euskadi, baina Euskadin bereziki, eta gure erantzunkizuna da horreri buelta emotea edo behintzat saiatzea. Neurri horiek, zuk esan bezala, epe ertainean, birpasatu edo baloratu egin beharko dira, bide honean doazen, ala ez. Baina nik uste dut baloratzeko eta benetan garrantzitsua dela adostasun maila eta batuta egotea. Honen aurrean, alderdikeriak alde batera itzi beharrekoak dira, eta danon artean batu eta aurrera egin beharra dago. Gizartea bera krisian dago, hainbat pertsona ezagutzen ditugu gure inguruan, amatasuna eta aitatasunaren inguruko hausnarketak egiten. Guk zera bermatu behar dugu. Hori arazo batez izatea. Kalitatezko lana, bizitza duinak bermatu behar ditugu, eta norberak bere bizitza proiektua modu kontziente batean egin ahal izatea. Erabaki bat hartzerakoan, ama nahi izatea edo aita nahi izatearen erabakia hartzerakoan, ez da gelagan horrelako dudarik, ez da, esan ez, nire lana mantendu ahal izango dut, eta nola kontziliatu ahal izango dut, egoera guzti hori, alde nenean, badakigu oso zaila dela, laguntzea da.
gure asmoa, laguntzea da gure erronka eta laguntzea da gure beharra, eta beraz norberak askatasun hori izan dezan, bere bizitza proiektu hori aurrera eraman ahal izateko. Aipatu duzu ez da testu ingurua pixka bat kolokan dagoela, lehenik eta behin pandemia etorri zelako, gero Ukrainako gerraren ondorioak ere besteak beste bantzematen ari garelako, beraz, testu inguru ekonomikoa eta sozialari bultzada emateko zein da bidea? Lanean jarraitzea, eta esan bezala modu bateratu batean. Pandemia hasi zanean oso gogorra izan zen, erakunde guztientzako, baina legebiltzarrean niri pena gehien ematen zidana zen momentu ura, hain larria izan da, nola erabiltzen zen pandemia era, eta desgrazia hori alderdiek, gure artean, beraien artean, gobernuaren kontra, alderdia sostengatzen dugun alderdien kontra, kontra egiteko, modu alderdiko batean oso itxusia iruditu zitzaidan hori, eta etzan batere onuragarria inorentzako, ez alderdientzako, eta nola ez gizartearentzako, ez da ere. Horreri, zorionez, buelta eman zaio. Eta nik uste dut hor, erantzunkizun lanketa bat egin dugula talde guztiok, eta ikusi dugula, aurrean ditugun erronka hauek izugarrizkoak direla. Eta jarrera aldatu egin dela, beste bat dela. Eta nik uste dut hori frogatzen ari dela. Azkenengoko hilabete hauetan hezkuntza ituna, aipatu duzu, berdintasun legea onartu dugu. Ezago batez, baina onarpen maila oso altu batekin, gazteria legea baita ere, esan dugun ez da, bizitza duinak garatu nahi baditugu, bai berdintasun legea, bai hezkuntza ituna, bai gazteria legea, bere bizikoa dira. Erronka demografikoa, hainbat lege ditugu orain, eskutartean, eta ematen du baita ere, akordio zabalekin onartuko direla. Gobernua sostengatzen dugun alderdientzako erreza izango litzateke, lege proiektua jaso eta inorekin hitz egin gabe onartzea gehiengoa baitugulako. Baina ez dugu hori nahi, hori ez da behar duguna, hori ez da gizarte honek behar duena, gizarte honek adostasun zabalak behar ditu eta konpromisoa behar du. Hori da bidea eta nik uste dut lantzen ari garela eta hasia dugula eta helburua hori izan behar dela eta horretan jarraitu behar dugula. Planak hainbat jarri ditugu, berpiztu planarekin hasi ginen, Next fondoak hor ere mahai gainean ditugu, horrek ere beste eztabaida baterako emango lukeen arren, hainbat plan, hainbat ekimen, hemendik zulo honetatik atara izateko, enplegua egonkortzen ari da, bagoaz, apurka, emaitzak gero eta hobeagoak dira, lan asko dago oraindik egiteko, baina bagoaz, pausoz pauso. Egoeranen aurrean oposizioak behin eta berriro proposatzen duena da erreforma fiskala aurrera ateratzea, zein argudio ikusten dituzu hori ez sostengatzeko? Alderdi askok, gehien bat PP dabil horren atzetik, eta, kuriosamente, PP Ciudadanos koalizio hori da, legebiltzarrean, adostasunetara heltzeko prestotasun gitzien daukan alderdiak. Beraientzako garrantzitsuagoa da ikustea nork sinatzen nuen non. Erreforma fiskala behin eta berriro eskatzea momentu honetan ez dauka inolako zentzurik. Orain bizitzen ari garen egoera hau konjunturala da, eta espero dugu estrukturala ez bihurtzea. Eta beraz, egoera honi, oraintxe bertan, eman beharreko erantzuna beste bata. Erreforma fiskala duela urte batzuk martxan jarri zen, oraindik ez da balorazio bat egin, epe ertain luze batean ikusi beharreko zerbait da, eta beraz, ez da serioa horrelako zerbait planteatzea momentu honetan. Ez da serioa, ez da ere planteatzea zergak horrela jaistea. Danotakigu gure sistema nola sostengatzen den, zein dan gure bizikalitatea, zer nahi dugun, zer nolako gizartea izatea nahi dugun, ez da? Gizarte kohesio bat bermatzen duena, zerbitzuak, kalitatezko zerbitzuak dituena herritar guztientzako. Eta guzti hori, edo gehiena, gure zergekin elikatzen da. 10 eurotik 8 horretara doaz, eta 2 inbertsioetara. Gure herrialdea enpresentzako erakargarri egiteko inbertsioetara. Eta horrekin biekin eta horren oreka lortzen dugu gure sistema honek funtzionatzea eta nik uste dut sistema
ona dela, eta horretara nator berriro ere, gizarteak, herritargoak, ontzat ematen du gaur egunean zer nolako politikak martxan jartzen ari garen. Beraz, uste dugu beste behin ere fiskalitatearen inguruko diskursoa ezin dela izan utza, ezin dela izan titularren pean dagoena, baizik eta hausnarketa, sakon baten bitartez etorri behar dela. Gure sistema ona da, egonkorra da, funtzionatu egiten du, eta beraz, esperimenturik ez dugu behar. Leixuri Arrizabalaga, Aiotaren legebiltzarkidea, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zeuri, eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Zer emaitzen. Lagun talde bat, hasteko. Dola urte batzuk beste talde batean elkartu ginenak, eta handik urte batzutara proiektu aldaketa bat egin, eta baitzera sortu zen beste aurreko proiektu horretatik. Seriotasun puntua emateko proiektuari, ikusten genuen pixkat estankatuak gaundela aurreko proiektuarekin, ez genuela aurrera egiten, eta esan genuen moztu dugu hemendik de zero, eta hartzen dugu beste proiektu bat, eta hasi ginen beste proiektu bat, konposaketa lan bat atzetik, eta konposaketa lan horren ostean atera genuen lehenengo diskoa. Aurrera eta zera, inoiz izan ez duzun indarra. Nik bakarrik grabatu dut bigarren diska, baina hasiera batean bai zegoela igual eska kutsu handiago batez, eta bain bigarren diska honekin jasaiatu gara gehiago funky estilora eramaten gure estilo. Eta estilo berri hori bilatzen eta guk uste finkatu dugula edo lortu dugula ere. Zerbait desberdina egitea, guk entzuten dugun musika nolabait jotzea edo. Plasmatzea entzuten dugun musika hori diskoan, gutxi gora bera. Gure estiloan, gure eran, baina gutxen ez antzekotasun hori bilatuz. Azkenik lehena hori, horretik komentatu den asuntoagatik, izan zen gure esplorazio prozesu bat. Azkenean diskorretan jorratzen ditugun estiloak, oso anitzak dira, azkenean sartzen gara eskatxoznero batetik, rumba batetik, eta gero funkilla ikutu batzuk izatera. Baina hori, da Max Mix bat horre estilo ezberdinetakoa, baina izan zen gure esplorazioa. Hortik gero atera genuen single bat, ja finkatzen zela gehiago funkirantz, eta horrengoa izan da, orain orkesten gabiltzan diskoa. Ez dakit zergatik, nahi genuena, hasiera batean ez genuena oso argi ze izenburu jarri eta azken orduko gauza izan zen erabaki hori. Baina, jolastu nahi genuen pixka bat hitzekin ez, hankasartu, igual hankasartze bat izango zelakoan edo ez genekien, baina, eta hitzioko horrekin, funky estiloa bilatzen genuelako eta hankasartu. Kritika sozial nahikotxo, gizarteari, bizipen ezberdinei, eta egunerokotasunean bizitza ditugun gauza ezberdinei buruz zeiten horrekorra. Hombre, niretzat desberdintasun handiena da taldean ditu dela, ez? Gehitu dugu beste abeslari bat, gehitu dugu teklatu bat, eta batzutan ere saxofoia jotzen duena, eta niretzat desberdintasun nagusiena hori da, jende gehiago gaudela, eta ja zentratu garela estilo zehatz batean, eta ez dela gauza zabalda eta remix bat. Hasi zen batez ere kuarentenan. Kuarentenan egon ziren
batzuk hor tiraka proiektua itzaltzeko, eta egon ziren base ezberdinak egiten. Base horietatik sortu dira bestiak, eta gero Oian taldera sartzean, Oianek letra ezberdin pila zituen, eta joan gara letra horiek aurreko base horietan txertatzen, eta gero azkeneko haizeak, retoke guztiak ondoren joan dira. Baina lehenengo oinarria basea, eta hotxa, eta gero gainontzekoa. Diskoa eta mertxan guztia kontzertutan edo guri sare sozialen bidez idatziz eskura daiteke. Eta azkenik, diska honekin eskerrak eman nahi dizkegu, alde batetik Adrian Vallejori, berarekin grabatu dugulako diska, Iñaki Tristani diskaren eta merchandising guztiaren diseinuengatik. Sergio Liari, bideoklipen grabazioaren gatik, Nesari bere parte hartzagatik, eta jasandako ordu pilaren grabazioaren gatik, eskerrik asko. Baita kontzertuen hasieran daukagun introa grabatzen lagundu ziguten ahots eta soka guztiei eskerrik asko ere bai. Eta azkenik kuadrillako jendeari mertxanean azken kontzertutan egoteagatik. Bihotzez mila esker. Egunero legez olazaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landa, ongitorri. Eskerrik asko. Arlo politikoari begira jarriko gara, izan ere badakizue aipatu dugu arestian ere, Iñigo Urkullu lehendakaria Korsikan izan dela azken egunotan, bidaia ofizial batean, eta bertan adierazpenak egin dituela, Madrilera begira jarri dela, plurinazionalitatea onartzeko eskatu dio Madrili, entzungo ditugu bere hitzak. Alde batetik, aitortutako autogobernua garatu egin izatea, aitortutako autogobernua da autonomia estatutuan islatzen dena, 1979an Euskal Gizarteak aintzakotzat eta onartu egin zuen autogobernu aitortua, eta zentzu horretan oraindik ere betetzeke dagoelarik horren aldarrikapena, betetze aldera. Eta aldi berean beste eskuarekin ere pentsatzea 53 urtetan hainbat aldaketa izan egin birela, ez bakarrik gizarte mailan, baita erakunde politikoetan eta baita erakundetzean, ez bakarrik Espainiar estatuan, baita Europar Batasunean ere. Beraz, gauza biak uztartzea posible dela eta gogoeta horretan ez da bakarrik gogoeta, baizik eta alde batetik aldarrikapena eta bestetik etorkizunerako borondatea nola gauzatu dezakegun, gauza biak uztartuz. Bai autogobernua aitortua betetzea eta bestetik ere testu inguru honetan 53 urteoren ondoren, errealitate honi nola atxikitu egiten gatzaizkion 21. mendean. Horizek bere hitzak zer iradokitzen dizuete adierazpenok? Lehenengo analizia egingo nukena da, harrigarria gertatzen dela, nire ustez, Urkullu Korsikara joan behar izatea Euskal Herria hitz egiteko, eta Espainiar estatuaz, nik ez dut uste oso testuinguru egokia denik halako deklarazioak egiteko hori batetik. Bestetik, behin egin dituela, bai ematen du komentatzeko bai, zeberak aitortzen duen moduan 53 urte darama Espainiar estatua, gobernu oso diferenteak tartean izan da, baina jarrera bardintxua izan dute, hau da ez dute bete eta ez dute dirudienez betetzeko asma ere orduko 1979ko autonomia estatutua, pentsazazu. Orduan, hori horrela izan da, eta hain nabarmen ikusita borondate politikoaren falta estatuaren eta gobernu diferenten aldetik, orain eskatzea, ez dakit nolako onarpena, nahiko humorezko keinu bezala hartuko nuke beste zer baino lehen. Nik uste dut, herrien eskubideak eta herrien marko politikoak herriti bertatik lortu behar direla nagusiki eta gero onarpena lortu, ez da, baina herriti bertatik
Katalana saiatu dira, eta saiatzen ari dira, baina Euskal Herrian nik ez dut ikusten saio seriorik Euskal Herriaren marko propioa, marko buru jabea lortzeko, eta eskariak egitea estatu bati, da era berean esan 43 urtetan ez da autonomia estatutuar ez duela bete, nahiko, en fin, utzala iruditzen zait, are gehiago gainera Korsika bezalako toki batean egitea ez da. Nik ez dut uste horretara joan denik Urkullu Korsikara, eta bai ematen du aldiz Korsikako egoeraren azterketarako. Begira, Korsikan, martxoaren hasieran krisi larri bat gertatu zen, hain justu ere Iban Kolona presoa erail zutelako, Frantziar estatuko gartzela batean, etxetik oso urrun, eta preso politikoa. Eta horrek ekarri du, ondorio nik uste garrantzitsu bat. Eta erreakzio nagusia bide batez esan da ez da Hego Euskal Herrian izan, Urkulluk eta alakoek ez zuten gauza hondirik adierazi horren ondoren, baina bai aldiz, eta hau kurioso da, Korsikan bertan eta Ipar Euskal Herrian. Martxoan zehar, martxoaren erdialdera, Lapurdi, Zuberoa eta Benafarroan ere hiriburuetan, eta noski Korsikan bertan, egundoko mobilizazioak egon ziren, da planteatu zitzaion zuzenean Estatu Frantziarrari bide politiko bat behar zela bai Korsika eta bai Euskal Herria askatasunen bidean kokatzeko, ez da. Korsikako gatazka luzea da, han ere borroka armatua luzaro garatu izan da, Frantziar estatuaren errepresioa oso bortitza izan da, gerra zikina, gartzelan erailak ikusten dugunez denetarik erabili dute, eta nik uste lotura sendo bat dagoela herrien artean, hau da Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko eta Korsikako herrien artean lotura sendo bat agertu da estatu beraren aurrean eta aurkan neurri batean. Gero egon da bizita bat, harinez laburpentso bat egiten, baina egon da bizita bat Macronen gobernu berria mantendu egin du barne ministro bera, hau kuriosoa da, Darmanin, ez da, eta ordan badirudi Macron-Darmanin proiektua daukatela Korsikarako, nunbait zuak, hor sortu diren zuak itzali nahian edo berriro ere, ez dakit endekagarren aldiz promesa egin dute autonomia bat izango dutela, ez dakit nolakoa eta entzungo dutela Korsikako herria eta bar. Baina gero Korsika barruan dago lehia importante bat, hildo autonomista bat eta hildo independentista baten artean. Da nik uste horri begiratu behar zaiola gehiago, Urkulluk ez dio askori begiratu, handik ona begira kokatu da, baina nik uste horri begiratu behar zaiola bai Korsikan, bai Ipar Euskal Herrian ere bai, ez da? Bai, Benkolanaren heriotzaren ondotik, agian esan daiteke, indartu egin dela mugimendua, ez? Agian atzean duen bidea ezaguna da, ez? Eta indartsua izan da, baina gertaera horren ondotik, bai Ipar Euskal Herriko edo Euskal Herriko eta Korsikaren arteko lotura hori ere indartuta atera dela nonbait, eta ikusi dugula egoerak berdintsuak direla, eta atera bideak ere bide horretik izan behar direla. Maialen, zer uste duzuzuke Korsikara egindako bidaia, ze adierazpenaz? Carmelok super ondo esplikau dau, baina nik nahiko nuke esan Urkulluk 2012tik erabiltzen dauela plurinazionala eta autogobernuaren hitzak, kontzeptuak bere diskurtsoetan, eta nire ustez bakarrik erabiltzen dau botoak irabazteko eta hauteskundeak irabazteko, ez dago ezer ez egiten, zer aldatu da 2012tik oin arte 10 urte pasa dira, eta pausuak ez ditu eman, eta gainera, nire ustez ez dakit berak agastu egiten dauela, baina PSE-rekin gobernatzen da, eta PSE-ek ez dauen nahi entzutia ez autogobernua ez, plurinazionala, eta ez, orduan. Bai, badirudi egindako adierazpenen eta gero praktikan ez, legebiltzarrean ikusten dugunaren artean hor arrakala dagoela. Bai, baina nik kasu honetan nik uste interesa daukala gure aldetik gehiago Korsikara bertara begiratzea, ez da? Eta hor, zelako zubi interesgarria gertatzen ari den Ipar Euskal Herria Korsika eta Estatu Frantsesaren jarrera zital horren aurrean, ez da? Nik uste interesgarria dela. Korsikan bertan, kuriosoa da, duela urte batzuk, hauteskunde batzutara elkarturik joan ziren, esan dezagun abertzaletasunen alde autonomista eta independentista, eta emaitza oso onak lortu zituzten. Simeoni lortu zuen gobernu presidentzia eta Jean Guy Talamonik lortu zuen
asamladaren presidentzia, banatu ziren hor, eta indar handiz saiatu ziren, baina gero ondorengo hauteskundeetan Simeoniren adarra gehiago indartu zen, eta orain badirudi adar autonomista horrek gehiago egiten duela, autonomismo epel bateruntz esango genuke, eta eredu hartzen duela hain justu bestea beste Urkulluren eredu politikoan, ez da. Nik egia esateko ez daukat hemengo autonomia prozesu arrakastatzutzat, eta Urkullu berak esaten badu 43 urtean ez dela bete, nik ez die gomendatzen Korsikarrei hau eredutzat hartzea, dudarik gabe. Ni Janguita Lamoni, hau da independentismoaren ordezkari hori aspalditik ezagutzen dut, laguna dut, hemen ere egonda sarritan, eta nik uste askoz ere hildo koherenteagoa daukatela, baina, enaiz ni sartuko Korsika barruko debateetan, baina bai azaldu, bi hildoiek hor daudela, eta nik uste dudarik gabe zudiozun bezala kolonarekin egin dutenak, eta presoen egoerak, eta oroar berpiztu egin duela borrokarik sendoena Korsika barruan. Da ondorio politikoak izango ditu. Ikusiko dugu datozen hilabeteetan eta epe motz eta ertainean nola egiten duen aurrera egoerak eta zenolako bilakaera duen gai honek. Gai zelatu behar dugu eta lege bati buruz hitz egin behar dugu, sexu askatasunaren berme integlalari buruzko legeari buruz, hain zuzen ere, ezagunagoa da soilik bai da bai, legeari buruz hitz egingo dugu. Hain zuzen ere, aurrerapen hitzerak dakartzanak sexu indarkeriaren aurrean, eta Inigo Aduriz, diario.eseko kazetariak eman dizkigu horren xehetasunak, baita ere, lege honen harira sortu den polemikari buruz. Bai, argudio hauek beti entzun izan dira eskuinaren alderdien eskutik edo beraien ahotik, horrelako aurrera pausoak eman direnean, berdintasunaren aldeko aurrera pausoak eman direnean. Horrela gertatu zen lehenengo abortuaren legea onartu zenean, bai berdintasun legea onartu zenean, eta baita ere emakumeen indarkeriaren kontrako akordio hori lortu zenean. Beti dago matxismoaren erreakzio bat, horrelako aurrera pausoak ematen direnean, eta badirudi alderdi batzuek matxismoaren ahots hori eramaten dutela, edo eraman nahi dutela bai parlamentura eta besteetara ere. Lege honek dakartzan berrikuntzen artean, sexu abusuaren kontzeptu hori zigorkodetik desagertuko dela alde batetik eta onespenean jartzen dela fokua, hemendik aurrera Maialen. Niretako, Inigok azaldu dagoen moduan, aurrera pauso ikaragarria da, zuk esan duzu moduan, abuso sexualaren kontzeptua kentzen da legetik, eta hori oso ona da, batzutan oso zaila zen emakumentzako demostratzia bortxak eta bat izan dela, eta abusuaren kontzeptu horrekin zigorrak txikiagoak ziren erasotzailentzako. Niretzako bai garrantzitsua da agrabanteak da zela, erasotzailea bikotekidea edo ex bikotekidea bada, familiako bada, eta bai drogak edo farmakoak erabiltzen baditu neskarekin, edo neskaren borondatea hori anulatzeko erabiltzen baditu, bai hori agrabantetzat hartuko da. Oso garrantzitsua da, gainera asaltzen da ulegiak noiz da bai, hori batzutan, hainbat ez dakit eskuineko ero matxista dien hainbat betxonak, ez bakarrik mutilak, bai neskak azaldu dute zelan demostratzen da neskak ez hauela nahi, legeak oso argi asaltzen dau, isili geratzen bada ez da bai, ez badau argi esaten baietz ez da bai, eta bai geldi geratzen bada, eta ez badau asaltzen argi edo adierazten baietz dala, ez da bai, orduan. Askotan ikusi ditugu zenolako epaiak ebazten diren, hain justu horregatik, Iruñako Lamanadako kasuan argi ikusi genuen, biktimaren portaera zalantzan jartzen zela behin eta berriro, eta horregatik lege honek
agian hori esek berriro ere errepikatzea ez duela ekarriko. Carmelo, zegoen ikusten duzu lege honen aurrean edo gainean sortu den arrabotza batez ere eskuineko sektoretik? Bueno, arrabotza horrek agertzen duena da Espainiar estatuan modu zabalean da oro harre. Gure gizartean ere bai. Oraindik orain dauden konzezioak direla esango nuke primitiboak, oso primitiboak, hainbat arlotan. Da bien artean dagoen inkultura ikaragarria sexuari buruz edo harreman genero harremanen inguruan ikaragarria da. Hor daude mito batzuk oso sakon sartuak eta matxismo sozialaren zutabea dira, ez da? Da matxismo horren artean dago gizon da emakume harreman hori dominanti izan behar duela, eta dominazio hori naturala dela, eta alako planteamentuak egiten dituztenak gaur egun, 21. mendean. Ordan horrek zer dakar? Bueno, lehenengo hortik hasi beharko ginak, ez da? Horre dakarrena ondorioz da iaia eguneroko bihurtu den violentzia estremoa. Agian gizeskubideen bortzaketarik importanteenetarikoak azken aldiei honetan, hamarkadatan, sexuari eta violentzia sexualari lotutakoa dira, eta batzutan gainera ondorio oso latzak, eriotza ondorio, ez da? Ikusten dugu albistegitan, ez dago asterik eriotzen bat motibo horregatik gertatzen ez dela, ez da? Ordan, eta gainera kurioso da batzutan gertatzen da gizonezkoak hil emakumea eta gero bere buruaz beste egin, ez da gauza ikuspegi arrazoizko batekin absurdo, ez da? Irauliko balu nahikoa litzateke, irauliko balu ordena, ez da? Bueno, ez dakit gauza benetan kulturala da eta oso sakona eta oso kezkagarria. Da, zentzu horretan niri asko gustatu zaite, errepasatu egin dut legearen testua, eta asko interesatu zait, batez lehenengo tituluetan da, bigarrenean bereziki, egiten duen garapena prebentzioari buruz, ez da? Egiten du errepaso bat, ze lan egin behar den preventiboa ertainera, epe laburrera ez seguruenik, baina ertainera, eta arlo guztietan hartzen du hezkuntza, osasun sistema, hartzen du informazioa, komunikabideak, gero publizitatearen eremua oso garrantzitsua honetan, ze hor sortzen dira benetan erasoaren oinarria batzutan, gero laborala, hau da lanean, administrazio publikoa hartzen du, eta hau ere importante da, armada eta soldaduen artean eta militarren artean oroar, gertatzen diren egoerak, batzutan benetan basatiak esango nuke, eta baita ere gartzelak eta residentziak, ez da, nik esango nuke, benetan egoera larriak gertatzen diren eremu guztiak, baina modu preventiboan nola prestatu behar diren adibide bat emateagatik funtzionariak edo eta poliziak eurek jarrera egokia izan dezaten. Ze askotan, emakumeen biktima izaeraren kuestionamendua lehenengo polizia beraiek egin izan dute, behin da berriro, ez da? Eta, halako gauzak onartezina dira, eta nik uste prebentzioa eremu horietan ikustea legeak egiten duen bezala, oso interesgarria. Ni bai uste dut legea bere planteamendu guztietan, inkluso batzuk ezin izan dituzten atera, baina planteamendu guztietan oso interesgarria dela, eta orain espero behar duguna da hori praktikan jartzea. Da gero eremu batzuk gelditu dira hor, eztabaidarako, batez ere prostituzioari lotutakoak eta bar. Nik uste interesgarria dela debate hori, baina agian aparteko debate konkretu bat egin beharko genuke horren inguruan, ez da egia da prostituzioaren gaiaren inguruan. Baina edonola ere, bai ikusten da legean, gainera beste borondate bat eta nahi bat, biktimei tratu bereziki egoki ematea ez bakarri maila judizialean eskandaloa gertatu dira, ez dakit memoria galtzen dugu batzutan, baina ez dela urte asko hemen eskandalo ikaragarrizko sententziak egon dira. Ikaragarrizkoak, ez da? Eta hori amaitzea lege baten bitartez da ezinezkoa bihurtzea oso positiboa da, dudarik gabe. Eta nola eragitea, ez? Carmelok esaten zuenaren hildotik, legeak barne biltzen dituen neurri horien hildotik, gizarteko estamentu guztietan neurri horiek aplikatzea, ez? Eta bertan baldaketak gauzatzea, azken finean dena dago elkarloturik, ez, Maialen? Bai, elatxe eta arrazoia daukozu,
alako gertaerak pasatzen diezenean, ez? Emakumea faten dana, dauko beldurra, ez? Fatia poliziaren gana, medikoaren gana, ze lehengo erreakzioa zedia, zalantzan jartzea, ez? Eta zer pasau da, eta gainera, askotan, sexu erasoak gertatzen dira festetan, jaixetan, eta egia da, igual neskak zeo zer edan dau, ez? Edo alkohol usaina dauko, ez? Eta orduan, faten da poliziaren gana, eta kontatzen dutza, ze pasau jakon, eta oso erraza da, zalantzan jartzia. Horregatik oso garrantzitsua da, poliziek, medikuek, arlo guztietan, berdintasunaren kontzeptuak jakitzea, eta genero perspektiba bat izatia. Hemendik aurrera aldatzen den egoera, espero dugula izatea. Pablo Gonzálezi buruz ere hitz egin behar dugu gaurkoan. Aurreko astean gogoratuko duzue albiste txar bate jaso zuela familiak eta gizarteak oroar, izan ere dagoeneko 3 hilabete daramatzalako espetxealdi preventibo horretan, Poloniako espetxe batean, eta hala egongo da beste 3 hilabetez gutxienez epaiketa izan aurretik inkomunikatuta jarraitzen du, guztiz, ez familiak, ez bere abokatuak ezin izan dute berarekin harremanetan jarri, eta gaurkoan Amaia Goiriena bere emaztearekin izan gara, hain zuzen ere Oianarekin barkatu, eta hauxe da esan diguna. Izar da azkanengo egune alegazioak aurkeztutekue, eta gero aste 2 gitxi gora bera dekoze bertako epaitegizek erantzun bat emoteko. Kigu ondo dauela, ondala aste 2 gitxi gora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Animoz bebai, osasunez bebai, bera kirola itzen deu bertan barrun, denpori emoten deu idazten da irakurtzen, eta egoera horretan, beran egoerio ona da. Gero badeko bertan abogadu polako bat, poloniar bat, eta beran bitxartez notizi eguneratu hauek edo eltzen jaskuz. Eta ganera, haue albiste barri-barriz da, gaur jaso dute beran lehenko eskutitze. Horixe da egoera, berri askorik ez, baina behintzat segurtasun bat ez, itxaropen bat hor, izpi bat ere badago ez, delegite horretan, nola azkatuko den korapilo hori, komunikazioa oso murritza dela, baina gaur behintzat eskutiz bat jaso duela beraldetik, nola ikusten ari zarete gertakizuna, dena den badirudi 3 hilabete gehiago emango dituela behin-behineko espetxealdi horretan izan ere. Alaxe da, nik Oiana Goirienaren hainbat albiste jarraitu ditut, eta bera kontatzen dagoen moduan, ezin dute berarekin hitz egin telefonoz, familiak idatzetako eskutitzak ez ditu jaso, ez paketeak, ez ezebez, eta nik ez dut ulertzen, ezin dut ulertu zer gertatzen ari dena Pablokin. Ez dakitxe Espainiako gobernuak zer egiten ari dan, Oianak berak esaten dau ez dauela ezebezin Espainiako gobernuak, dauko ontxe konsul bat, berarekin egon dana, baina bera abokatua ezin da fan bere gana, konsul horren bitartez badakite zelan dagoen Pablo, baina ezin dute berarekin hitz egin, ez da egit, niretako oso harrigarria da, ez? Kazetari bat da, bere lana egiten ari zan, ez da egit. Hombre, ze gertatzen ari den, egia esan neukere asko pentsatu izan dut, ibili naiz ikusten ze pista edo ze elementu dagoen kasuan, ez da ze akusazio orokor bat egiten dute, hau espioia da, Putinen aldeko espioia da. Eta hor, momentu horretatik hartzen dituzten neurri oso latz batzuk eta erabat antidemokratikoa gainera. Ez da isolatu eta ez utzi ez familiarekin, ez abokatuekin harremanik eta han euki loturik, isolaturik, inolako komunikaziorik zabaldu gabe eta motiborik azaldu gabe, bakarrik hori, akusazio orokor bat. Espioia da eta Putinen alde dabil. Klaro, hori egiten dute, egoera berezi batean, gerra ireki batean eta Putinen armadak herrialde bat okupatu duenean da oso portaera eta jokabide beliko bortitza daukanean, ez da? Eta orduan, noski automatikoki ze gertatzen da, begirada guztia Pabloren gainera doaz, da susmoak ere bideratzen dira horretara, hau da, oso intentzio maltzurra dauka horrek. Egoera horiek ebitatzeko badago sistema bat, eta da defentsa eta justizia sistema, baina, klaro, anulatu egin dute.
anulatu egin dute, zein komunikatu egiten dute momentutik, eta publiko egiten ez dituzte momentutik akusazioaren kargu konkretuak, ez dago defentsarik. Orduan, klaro, hau da, nik esango nuke jokabide fascista bat tipikoa dela. Hartu persona bat, isolatu, inkomunikatu, eta berak defentsa aukerarik minimoa ez daukanean, bere kontra jaurti modu publikoan ez akusazioa, baizik eta irainak, ez da? Nik uste larria dela. Ze motibo konkretu egon daiteke edo, ze oinarri izan dezakete, ni egon ez begiratzen da, orain arte aurkitu ditudanak, dira benetan oso adierazgarriak batetik. Pablo González Errusian jaio zela. Eta orduan naziotasun ofizial bi dituela. Bata Errusiarra eta bestea Espainiarra, ze Euskaldunik ez digute onartzen, ez da, orduan ofiziala dira Errusiarra eta Espainiarra. Horretarako berdin esan zezaketen Espainiako espia dela. Bueno, ez dauka, horrek ez du ezer. Eta gero, bigarren alako, ez da akusazio formala, baina esan dute AOPK kasetaria dela eta gara bezalako komunikabideetan egiten duela lan. Aizu, bagatoz berriro. Orduan hemen, zu ez bazara eskuin muturreko komunikabide batekoa edo neoliberalismo kapitalistaren aldeko komunikabide batekoa, susmagarria zara eta badituzu boletoak hartzeratu izateko eta isolatua eta maltratatu izateko. Mesedez, nik uste dut egoera eskandaluzkoa dela eta nik bai uste dut batez ere kazetaritzaren da komunikabideen arloko jendeak askoz ere jarrera aktiboagoa hartu behar duela Pablo González berehala askatzea eskatuz. Bestalde esan behar dut, Polonia esaten da, bai komunikazioa 6 hilabetez edo urtebetez luza daiteke, de gartzela, eta ez da, Estatu Espainiarrean 4 urtez luza daiteke, da luzatu izan da, 4 urtez. Ni egonez 4 urtetapiko gartzelan, epaiketa egin aurretik, Beti egon naiz behin-behineko gartzelaldi provisional deitzen diren horietan, 3 aldiz eta 4 urtez. Orduan, ez dugu Poloniaraino joan behar hori ikusteko, eta beste gauza bat, askotan ahaztu edo izkutatu egiten dena. Horrez da ibili bakarri Poloniako sistema edo zerbitzu sekretua eta polizia. Espainiar estatuko CNI joan zen, hain zuzen ere Pablo Gonzálezen hemengo bertoko Ereñoko etxera. Osea, hori ibili dira eta dabiltza konspiratzen. Beraz, amaitu behar dugu denborari gabe ditu gara gaurko solasaldian, hauesek hausnarketa guztiak eskerrik asko beste bengurean izateagatik Maialen Ferreira eta Carmen Holanda, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan. Gaur etorriko altzara. Eta gauean? ¿Te gusta?